Bueno, hasi hau, borroka hau, erraustegien kontrako borroka, herri hontan aspaldi hasi zen. Kontua da, bueno, pues azaroaren 28an inflexio puntu bat egon zen borroka hortan, injustu egun hortan probaldi fasean jarri zutelako errauste planta, eta egun hortan bertan errauste plantako tximinietatik ikusi genitun bake zuta berraldoiak ezar horrek, bueno, bakezkatu egin gintun, ez? Urteetan, bueno, batean eta bestean ikusi entzun ditugun gauza guzti horiek, ba, ez, azaroaren 28an horrela dela ikusi genuen, ez? Eta uste dut kutsadura gaietan, osasun gaietan ez dela oso aditua izan behar jakiteko, bueno, ba, kezar horrek ezerronik ezin digula ekarri, ez? Momentu honetan errauste planta Andatza mendiaren magalean egin dute. Eta, bueno, pues magal horretan halako orain arte dana berde eta natura zen toki batean halako azpiegitura erraldoi bat egiteak eta horrelako azpiegitura erraldoi eta erraldoi horretatik halako kezarrak ikusteak, bueno, ba, lasai egoteko arrazoiak uste dut ez ditugula. Herri honek askotan adierazi du errausketegiaren aurkako jarrera, eta ez soilik ez gera geratu jarrera hutsean. Erakutsi dugu hondakinak kudeatzeko beste modu bat egon badagoela, osasunarekin eta ingurumenarenkin errespetuz eta edo osasuna eta ingurumenaren zaintza lehenesten duen beste hondakinen kudeaketa eredu bat posible dela. Duela 10 urte Usurbildarrok gure egunerokoan ohitura aldaketa txiki bat egin genuen, eta ohitura aldaketa txiki horrek emaitza handiak lortu ditu, eta gaur egun ba gure herrian sortzen diren hondakinen ia 80% gaikabiltzen ari gara. Beraz, izango gea herri bat inposatu diguten azpiegitura horretara apenas eramango degula errefusik, herri honetan sortzen dugun errefusa oso txikia izango delako. Nik uste dut Gipuzkoan ezinezkoa dela justizia klimatikoa egotea errauste planta bat martxan jarrita. Ezin degula justizia klimatikoaz hitz egin, hondakinak kudeatzeko moduaz, ereduaz hitz egin gabe, eta ezin degula ba justizia klimatikoaz ez duegula inoiz justizia klimatikoa lortuko ba gaur egungo ba incluso garapen ekonomikoa aldatu gabe. Nik egunero ikusten dudanean ere alaba ikastolara eramaten dut bueno, saiatzen naiz egunero eramaten hori hasteko. Ta eramaten dudan bakoitzean errauste planta ikastolatik parez pare ikusten da, egunero ikusten ditudanean ke zuta berraldoi hoiek erakusten dute gaur egungo agintari instituzional politiko eta belaunaldi honen porrota. Benetan irudi hori iruditzen zait dela, politika ulertzeko modu eta kudeaketa ekonomiko baten porrota, eta hori dela porrota diot, azkenean irudi horrek erakusten duelako zer nolako etorkizuna utziko diegun gure seme-alabei eta gure ondorengoei, ez? Dana berde eta halako natura bizi zegoen toki baten, nola eraman dugun kutsadura, nola igean kutsatzen, eta bueno, ba, nire ustez horrek erakusten du, ba, bueno, ba, dio da mezela, ba, porrota ez, porrota.